Ikei erakundeak Lazkaoko udalarentzat Lazkaoko merkataritza eta zerbitzuak dinamizatzeko plana osatu zuen. Han ikusten dugu hirugarren sektorean merkataritza, ostalaritza eta garraioa indarra galtzen ari direla. Horrek sektorearen atal horrentzat berariazko proposamenak egitera darama EH Bildu. Are gehiago, hilabete gutxiren buruan, herrian ateak irekiko dituen alorreko erraldoiari aurre egiteko. Lazkaoko udalak herriko merkatari eta ostalariekin orpo-zorpo lan egitea proposatzen dugu. Zehazki, herriko dendarientzako proposamen bat dakargu. Ideia gordinan plazaratzen dugu. Merkatariekin, herritarrekin eta erakundeekin lantzea da hurrengo urratsa. Eta bideragarri irudituz gero, abiaraztea. Guk uste dugu herritarrek merkataritza gune handietan erosketak egitea erosotasunari zor zaiola. Prezioa ere izan daiteke beste faktore bat, baina bereziki, erosotasuna bilatzen dugula iruditzen zaigu. Gaur egun bizigaren erritmoan bizi izateko, ez baitugu dendetan ilaran itxaroten egoteko astirik. Hori dela eta, herriko dendetan erosketak egitea erraza eta eroso izan dadin, egiten dugun proposamena hau da. Erosketak etxera eramateko zerbitzua antolatzea. Zerbitzuak epe ertainean bere burua ordaintzea lortu beharko luke, baina hasiera batean udalak finantzatzea eta antolatzea proposatzen dugu.